meta betaurrekoak APK bat instalatzeko. Horretarako, Meta Developer Mode bilatu dezakegu Googleen, eta hemen Device Setup ingelesez dago, baina relatiboki erresa da. Lehenik eta behin egin behar duguna da gure betaurrekoak garatzaile moduan jartzea edo developer mode moduan jartzea. Orduan, horretarako lehenengo egin behar duguna da meta kontua ja sortuta eduki beharko genuke, metako kontu bat, eta horretarako talde bat sortu beharko dugu. Bai? Orduan, esteka honetara joaten baldin bagara, talde bat sortu dezakegu, informazioa beteko dugu, eta ondoren gure kontua verifikatu beharko dugu. Bai? Horretarako bi aukera dauzkagu. Hemen verifikazio pestainara joan, eta kontua konfirmatzeko bi aukera izango ditugu. Bai? SMS bidez edo ordaintzeko metodo bat sartuz. Orduan, errexena telefono zenbakia verifikatzea da, orduan SMS bidez verifikatuko dugu. Eta behin ja gure talde bat sortuta daukagula eta metako kontua verifikatuta, aktibatu dezakegu garatzaile modua. Horretarako, gure smartphonean instalatuta daukagu metako aplikazioan, bai? Bideo honetan azaltzen du, bai? Gure gailua aukeratu beharko dugu, vale? Eta gailuaren konfigurazioa joango gara, eta konfigurazio horretan developer mode aktibatuko dugu betaurrekoetan. Vale? Behin hori eginda daukagula, bai? Hemen developer mode aktibatuko dugu, ja kable bidez konektatu ditzakegu betaurrekoak ordenagailura, eta egiten dugun lehenengo aldian eskatuko digu ea USB depurazioa aktibatu nahi dugun. Orduan, baietz emango diogu, bai, always allow, ordenagailutik, berriro behin eta berriz hau ez eskatzeko. Vale, eta behin hau egin ondoren, ja preste edukiko ditugu betaurrekoak gure APK-ak, bai, ez dauden APK-ak instalatzeko. Orduan, horretarako, MetaQuest Developer Hub aplikazioa jetxiko dugu Windowserako, bai, Googleen bilatzen badezute Meta Developer Hub, hemen esteka honetan agertzen dena da, bai, aplikazioa deskargatuko dugu, vale, eta deskargatu eta instalatu ondoren, itxura honetako interfaze bat ikusiko dugu, eta hemen Device Managerren, bai, ja behin developer modua aktibatuta daukagula eta USB depurazioa onartuta, hemen betaurrekoa konektatzean, hemen ikusi beharko genuke gailua eta instalatuta dauden aplikazioak. Eta APK instalatzeko, oso erresa, APK hartuko dugu, eta hemen konektatutako gailuan botako dugu, eta listo, aplikazioa instalatuko da eta automatikoki abiatuko da. Eta aplikaziora berriro sartu nahi badugu, aplikazioen liburutegira joan beharko dugu, eta ezkerreko partean karpetatxo bat dago galdera ikur batekin, eta horra aurkituko ditugu Orígenes Desconocidos motako aplikazioak. Piko betaurrekoekin gauza bera egin nahi badugu, ezarpenetara joango gara, hizkuntzen arabera, ajustes, general, about, atalera edo sobre el dispositivo, eta hor software bertsioa eta bertsioa jartzen duen zenbakiaren gainean 7 aldiz klikatuko dugu, eta ezkerraldean garatzaile moduaren menua aktibatuko zaigu. Aplikazioa instalatzeko ez dugu aparteko ezer behar, APK zuzenean gailua ordenagailura konektatutakoan Windowseko esploratzailean ikusi ahal izango dugu. Hemen agertuko zaigu Pico 4 gailua, eta barruan edozein tokitan hementxe bertan edo download karpetan APK
pegatuko dugu eta gero betaurrekoetan fitxategi sisteman ona joango gara eta instalatzeko emango diogu eta listo.